Fue justamente aquí en esta pista, yo creo que hace 3 o 4, casi 4 años, quizá, 4 años, que vino un día y me dijeron, mira, juega con esta chica que jovencita, juega muy bien, le pega muy bien, a ver qué parece y tal. Y la verdad es que me sorprendió porque tenía un golpe, sobre todo de derecha, que para su edad salía de lo común. Y luego también pues esa competitividad que se necesita, ¿no?, para competir con los mejores del mundo. Yo creo que, bueno, pues que reunía toda esta serie de condiciones y a cabo de un año, año y pico, pues, ella se vino para acá y desde entonces pues aquí estamos intentando. Ella está acostumbrada desde pequeñita a estar en casa, ¿no?, con toda su familia, y cuando tienes que venir aquí sola a Barcelona, todo te cambia, ¿no?, la dimensión. Y ya no solo familiar, ¿no?, sino también a nivel de exigencia de torneos. Bueno, pero yo creo que también es un paso importante en su vida, que si quiere pues intentar llegar a ser tenista, que es lo que yo creo que ella quiere desde pequeñita, es su sueño, pues al final todos nos sacrificamos, ¿no? Y todos hemos pasado momentos que cuestan, pero yo creo que, bueno, ahora ya a día de hoy yo creo que está bastante acostumbrada aquí a la vida de aquí. Ez da damutu, bere garapenean aurrera egiteko ezinbesteko urratsa zen Idiazabaldik Bartzelonara joatea. Irailean 2 urte nituen hemen hasi nintzela eta momentuz gustoa nago hemen eta hala segitzea espero dut. Bizimodu berrian arnasa hartzeko ez du beta handirik. Goizetan 8:00tik 11 eskola joten naiz, da gero, 11:15 entrenatzen hasten naiz, eta 4:30 arte hemen entrenatzen egoten naiz. 2 ordu tenis goizez, beste 2 ordu terdi arratsaldez, eta fisikoa beste ordu terdi. Eta indar edo gogorik gelditzen al zaio erraketak utzi eta liburuak eskuan hartzeko? Bueno, ahalegin egin behar da, osea que estudio barren beharra baldin badauket, egin behar da, eta ya está. Bueno, probatzen naiz, eh? Bai, bai. Baldorixen bizi eta entrenatzen du Anek. Hortik mugitzen da mundu osora lehiatzera, Australia, Estatu Batu, Brasil, Egipto edo Europako txapelketa handietara. Ezer gutxirako sobratzen zaio denbora. Bartzelona handia albo-alboan izan arren ia ez du zapaldu. Larunbat edo igande baten joten gea, baina zerbait ezagutzen dut, baina bai. Al principio sí, evidentemente fue unos meses difíciles. Aquí la cogimos en la academia con todo el cariño del mundo. Después de casi 2 años que lleva, 2 años completos, ya funciona sola, no necesita de nada, ya es como si fuera casi una catalana más, sin serlo. Nazioartean, Grand Slamekoak alde batera utzita juniorretan irabazi litekeen maila handieneko txapelketa bat irabazi zuen Brasilen. Neurri handi batean horri esker, handi guztiak jokatzeko aukera izan du. Junior mailako Estatu Batuetako irekia, Wimbledonekoa, Roland Garros eta baita Australiako irekia ere. Bere etorkizuna nolakoa izan litekeen ikusteko eta dastatzeko aukera paregabea da. Australia jo nintzen, azken baten ikustea nolakoa dan hoi eta torneo on bat egitea, eta azkenen partiduk irabazten jo nintzen, eta azkenen zoritxarrez golpe kalor bat eman ziten da retiratu behar izan nun. Izarrak gertutik ikusi, eskenatokiak ezagutu eta girotzeaz gain, final laurdenetara ailegatzea ere lortu zuen. Lehenengo errondan Guillermina Grant izan zuen aurkari. Bistaz ezagutzen nun, pentsatzen nun irabazi naikela partidu hoi. Idiazabalgo neskak ez zion aukerarik eman uruguaiarrari. Bi setetan erraz hartu zuen mendean, 6-1 eta 6-4. Bigarren erronda gainditzea gehiago kosta zitzaion. Partidu gogorra izan zen hoi. Aurkaria Talia Gibson australiarra. Bueno, baita ondo jokatzen zon, eta bueno. Munduko rankingean Ane baino atzerago dagoena, baina etxean jokatzen zuen, berora eta pista haietara ohituta. Lehenengo seta erraz eraman zuen Anek, 6-2, bigarrengoan borroka latza izan zen, baina 7-5 nagusitu zen tenislari gipuzkoarra. Darja Vidmanova txekiarra zain zeukan hirugarren errondan. Partida ondo bideratu zuen Anek 6-4 irabazita lehenengo seta eta are eta nagusiago izan zen bigarrengoan, 6-1. Ikusgarria Aneren puntu hau. Setik galdu gabe aurkeztu zen Ane final laurdenetan. Aurkaria Alessandra Vekic alemaniarra. Ezagutzen zuen lehendik aurreko txapelketan elkarren aurka jokatu baitzuten eta idiazabaldarrak garaitu. Australiako irekiko egunik beroena suertatu zen, ia 40 gradu, eta pistarik irekienean jokatu arren, jasangaitza egin zen. Jokatzen aritu arren mintegi ezinean ari zen. Bero asko ite zen. Osea, lehenengo setetik, 3-3tik, ja notatzen nuen indarra falta zitzaitela pelota eta iristeko, eta seta bukan nunen ja ezin nuen ondo arnastu. Da orduan medikuak etorri ziren, da parte guzti gelditu zituzten, da nahi nola ikusi zidaten gaizki nola, ba, medikuna eraman zieten. Ez zidaten utzi jokatzen berriz. Deshidratatuta bai, baina malko batzuk botatzeko adina bazuen oraindik barrenean Anek. Bai. Nosotros esperábamos, no incluso más, mínimo lo que hizo. Ella está para hacer en cualquier torneo grande, en cualquier momento, estando en condiciones físicas óptimas para optar a ganar cualquier torneo grande. Sí, fue una pena allí, con el golpe de calor que le dio, ¿no? Ganar es importante, pero lo que es muy importante es seguir mejorando, ¿no? Y en eso estamos, ¿no? La transición, la manera de jugar no es fácil. Cuando tú ganas en unas edades, a lo mejor no te sirven para luego cuando compites con los profesionales, ¿no? Entonces, ahora nos encontramos en esta fase en la cual, se necesita tiempo y ir asimilando poco a poco estos cambios. Yo creo que ella entiende lo que nosotros queremos, pero como te digo, necesitamos un poquito de tiempo. Esku onetan dagoela ezin uka, Francis Roig Rafa Nadalekin lan egiten duten teknikarietako bat da. Gaia badagoela sinetsita dago Roig, goreneraino ailegatzeko gainera. Bai, azkenen pista baten Rafa Nadalen entrenadorekin egotea, azkenen ona da zutzako eta hala ikasi duzu zer esaten da. Un poquito cabezona. Yo creo que últimamente está más abierta al diálogo, ¿no? También cuando tú has jugado de una manera y has tenido mucho éxito, encuentro lógico que tú seas más, tengas más dudas, ¿no? Para cambiar esa manera de jugar. Pero bueno, yo creo que se está dando cuenta, sí que está más abierta. Yo creo que de entrada hay que aspirar a llegar al máximo. Yo creo que tiene cualidades para intentar ser ambiciosos. No te voy a hablar ni de número ni de nada, ¿no? Porque estamos muy lejos y de lo que es el tenis profesional todavía. Pero lo que sí te digo es que es un proyecto ilusionante, que tiene las características para poder intentar llegar al máximo posible, pero luego al final también será ella la que decida en el día a día, en el trabajo del día a día, Hasta dónde es su ambición, ¿no? Nosotros le tenemos que dar esas herramientas, porque al final el jugador también es el que tiene que dar un empujón.